Egun on eta ongi etorri guztioi, hasteko eta behin gaurko protagonista eta omendu zareten lekukoei eta senideei, Bizkaiko Ahaldun Nagusia, Batzar Nagusietako presidentea, Durangoko alkatea eta gainontzeko ordezkariei ere noski ongi etorri, herritar guztiei, eta era berean eskerrik asko ere gure gaurko ekitaldiko musikariei June eta Sunjiri. Gaur, martxoak 31 gogoratu eta ez ahazteko eguna dugu Durango eta Durangarrontzat. Gure herria bonbardatu egin zuten egun horretan, orain 89 urte, eta ehunka pertsona horien artean durangarrak hil zituzten. Esan dezakegu bizitza eten egin zela egun horretan eta hurrengo egunetan, baina oroimena ez, eta horregatik gaude gaur hemen. Gertakari hauek urtetan zehar isilarazi egin dira, eta isiltasun hori haustea da gure betebeharra, bonbardaketa eta gerra jasan zuten pertsona horiei eta euren senideei, euren familiei, euren ahidei, merezi duten lekua emateko. Izan ere, ez dira zenbakiak, izen abizenak dira, familiak dira, eta finean herrikideak ditugu. Erakundeek esan dezakegu funtsezko zeregina izan behar duela biktima guzti horien sufrimendua aitortzeko, horregatik, Durangoko udaletik aipamen berezia egin nahi dizuegu aurten ekitaldi berezi eta esango dugu sentitu honekin. Sentiarazi nahi dizuegu hain zuzen, entzun egiten zaituztegula, entzun egiten zaizuela, zuen mina, zuen sufrimendua, gure oroimena da, eta zuen istorioak ez dira inoiz, ez dira sekula ahaztuko. Aurten aipamen berezia ere egin nahi diegu gerra jasan zuten, Durangaldeko herri desberdinetako biktima eta pertsona guzti horiei, ez bakarrik ekitaldira etorri zaretenoi, gerra, bonbardak eta sufrimendu hori jasan eta pairatu zuten, baina gaur, gure artean, egon ezin duten guzti horiei ere noski. Zuek hemen egotea lekuko zareten aldetik, esango dugu privilegio bat dela guretzat, benetan, zuek zarete gure memoria bizia, ez da, azken fina, beraz, eskerrik asko hemen egoteagatik. Eguerdi on eta eskerrik asko guztioi ekitaldi honen parte izateagatik. Bizkaiko ahaldun nagusia, Batzar Nagusietako presidenta anderea, agintariok, durangarrok, lagunok, eta batez be, gaur gurekin zaudeten bonbardaketaren lekukoak. Hau oso une esanguratsu eta garrantzitsua da guretzat guztiontzat. Oroitzapenaren, duintasunaren eta konpromisoaren inguruan herri eta eskualde gisa batzen gaituen unea. Hoy nos encontramos para recordar aquel fatídico 31 de marzo de 1937. Han pasado 89 años, pero hay fechas que no se diluyen con el tiempo. Hay fechas que permanecen muy presentes, que siguen formando parte de nosotros y nosotras, de lo que somos como pueblo. Aquel día, 213 personas perdieron su vida en Durango. Vecinos y vecinas, personas con nombres y apellidos, con historias, con proyectos de vida que quedaron truncados de forma violenta y totalmente injusta. En cuestión de horas, la vida se detuvo para muchas familias y nada volvió a ser igual. Jasotakoaz berba egiten dugunean, garrantzitsua da zifretan bakarrik ez geratzea. Zenbaki bakoitzaren atzean bizitza bat dagoelako, istorio bat, absentzia bat. Familia askok oinazeak eta galerak hautsita, beren bizitzak hutsetik berreraiki behar izan zituzten. Askotan isilean, malkoak begietan eta min sendaezina bihotzetan. Eta isiltasun hori be gure oroimenaren parte da. Durante años, el sufrimiento de muchas personas no pudo ser ni expresado ni reconocido como merecía. Por eso actos como el de hoy tienen un valor tan importante. Porque recordar es también reconocer, es dar espacio a la verdad, es dignificar a las víctimas y a sus familias. Hoy queremos hacerlo además con una mirada más amplia y más inclusiva. Recordando no solo a quienes perdieron la vida aquí en Durango, sino también a todas las personas de Durangaldea que sufrieron las consecuencias de la guerra, quienes fueron heridas, quienes perdieron sus hogares, quienes tuvieron que marcharse, quienes vivieron el exilio o arrastraron durante años las consecuencias de aquel horror. Porque el dolor no entiende ni de límites ni de fronteras. Fue un dolor compartido que atravesó multitud de municipios cercanos como Abadiño, Berriz o Elorrio, y otros poco más lejanos como Guernica, Marquina, Otxandio, Lekeitio, Eibar, entre otros muchos. Desde el Ayuntamiento de Durango hemos venido trabajando con convicción, respeto y discreción en la propuesta de impulsar un hermanamiento entre municipios que, como el nuestro, sufrieron la devastación de los bombardeos durante la Guerra Civil, comenzando por Guernica, para cumplir así no solo nuestro compromiso adquirido en el programa de Gobierno, sino también el deseo y la petición de supervivientes de los bombardeos de ambas villas que hoy están aquí presentes. En este proceso hemos trasladado en varias ocasiones nuestra propuesta y hemos solicitado mantener un primer encuentro para poder compartir ideas y explorar vías de colaboración. Hasta ahora no hemos tenido oportunidad de recibir una respuesta, pero queremos insistir en que nuestra voluntad de diálogo permanece intacta. Nuestra mano sigue tendida, con total disposición a escuchar, a acordar y a construir conjuntamente un proyecto que creemos que puede aportar mucho a la memoria colectiva y a la convivencia. Es importante construir puentes desde el respeto. Por ello, continuaremos avanzando con determinación y con espíritu constructivo. Y si bien mantenemos la mano tendida, cómo no, a Guernica, para que se sume a este reto, lejos de quedarnos parados, trataremos de seguir avanzando junto a los municipios de Durangaldea que quieran sumarse, con la esperanza de que más pronto que tarde podamos recorrer este camino de la mano para mantener siempre viva la memoria. Horregatik guztiagatik gaur Durangaldea osoko biktimak gogoratu eta omendu gura doguz. Eta bereziki gertatutakoaren memoria denboran zehar bizirik mantenidu dabenei aitortu gura deutsegu. Ikertu dabenei, jasotakoa helarazo dabenei, beren testigantzak eskuzabaltasunez eta ausardiaz partekatu dabezanei. Horiei esker, memoria bidezkoagoa, osoagoa eta gizatiarragoa eraiki daikegu gaur egun. Gogoratzea ez da iraganeko ariketa bat, orainaren erantzukizuna da. Y hoy más que nunca, ese presente nos interpela, porque mientras nosotros y nosotras estamos aquí, tranquilamente, recordando lo que ocurrió en Durango hace 89 años, por desgracia en otros lugares del mundo hay personas que están viviendo a día de hoy situaciones muy similares. Ciudades bombardeadas, familias rotas, vidas truncadas, infancias marcadas por el terror. No son realidades lejanas, son historias humanas que nos interpelan directamente. Por eso este acto no es solo memoria, es también un gesto de empatía y de solidaridad con todas esas personas que hoy sufren la guerra en distintos lugares del mundo. Un recordatorio de que el dolor que aquí se vivió no pertenece únicamente al pasado. Horregatik funtsezkoa da belaunaldi barriek jasotakoa ondo ezagutzea. Memoria historikoaren balioa uler daiela. Uler daiela bakea ez dala bermatutako zerbait. Baizik eta egunez egun eraikitzen dan zeozer. Konpromisoagaz, hezkuntzagaz eta erantzukizun kolektiboagaz. Memoria da transmitidu daikegun legadurik garrantzitsuena. Egia da, justizia da eta etorkizuna zaintzeko modu bat be bada. Hoy desde Durango, desde toda Durangaldea, desde este municipio y comarca que no olvida, reafirmamos nuestro compromiso con las víctimas, con sus familias, con la memoria y con la paz. Izan be, gogoratzea dagoeneko gurekin ez dagozanen alboan mantentzeko modu bat be bada. Gogoratzea bere historia duintzea dalako. Eta gogoratzea batez be horrelako zeozer barriro errepikatuko ez dan etorkizuna eraikitzeko dalako. Urtez urte dinot arrotasunez, zuek guztiongatik gara. eta izango dira. Eta horregatik gaurko ekitaldi hau batez be zuentzako omenaldia da. Eskerrik asko, bihotz bihotzez. Tira, historia ez da soilik liburuetan idazten, pertsonen ahotsetan ere gordetzen da, ez da? Ahotsez ahots familietan eta bestela ere partekatzen diren istorio guzti horiek ere badira. Durangoko bonbardaketen lekukoak eta senitartekoak gure artean dauzkagula esan dugu, ekitaldia hasi dugunetik. Entre ellos se encuentra Mikel Aretxaga, a quien queremos también invitar a que diga algunas palabras. Sois los protagonistas, como bien hemos dicho, y os queremos escuchar. Beraz, Mikel, nahi duzunean, mikrofonoak zureak dira. Buenos días a todas y a todos. En primer lugar, voy a presentarme para decirme cómo me llamo. Soy Mikel Aretxaga, nacido en Durango en 1932 y, bueno, durangués de toda la vida. Bien, entrado en el tema que hoy nos toca, sobre el bombardeo de Durango, puedo contar con el primer bombardeo de la mañana que nos pilló a todos en casa. Oímos el aviso de las campanas, sirenas de la Torre Santa María y empezamos el horror. Aterrorizados, no sabiendo qué hacer, bajamos de casa al taller y nos refugiamos en un horno viejo que servía para cocer los cacharros. Pues mi padre Leonardo y su hermano Anselmo eran alfareros y utilizaban el horno para trabajar allí. Por otro lado, se comentaba que los ataques podían volver otra vez. Entonces salimos en dirección a Goiuria y efectivamente sobre las 5, 5:30 bombardearon de nuevo. Esta vez desde Goiuria vimos todo lo que soltaron los aviones en el segundo bombardeo, que fue terrible. Viendo aquel panorama, mi padre y su hermano decidieron salir hacia Orobior y pasamos la noche dormimos, para mejor dicho, en los locales de las escuelas, donde unos conocidos nos dejaron su colchón para dormir. Al día siguiente salimos de Orobio y llegamos a Gámiz. Allí en Gámiz parecía que el tema estaba más pacífico. La siguiente etapa fue llegar a Bilbao. Fue caminata dura y larga, pero mi madre tenía allí una hermana suya que nos parecía bien la opinión que nos dio y fuimos a casa de ella. El hermano de mi padre, Anselmo, se fue con la familia. Pensaron llegar a Carranza, porque allí ellos también tenían familia. Nosotros en Bilbao, donde la tía hermana de mi madre, pasamos bastante tiempo. No recuerdo exactamente cuánto, pero yo creo que 4 o 6 meses estuvimos allí. Y allí nos cogió también el bombardeo. Nos escondimos en los bajos de una caja de ahorros que había por allí alrededor y también íbamos de vez en cuando a refugiarnos al túnel de la estación de Lezama, que hoy en día está, bueno, creo que está detrás de la entrada de la iglesia de San Nicolás, en el tren del Arenal. Así que cuando íbamos a escondernos al túnel, íbamos como bocadillo para todo el día. Y todo porque no sabíamos cuándo íbamos a volver. Porque el bombardeo seguía. Al regreso a Durango encontramos la casa bombardeada y allí había entrado un obús por la parte que daba la zona de Madalena, amén de que estaba por dentro destrozada. Y fue allí cuando, agarrando de su mano, le pregunté a mi madre: Ama, hemen bizi bigu, aquí tenemos que vivir. En ese momento ella vi por primera vez que lloró a mi madre. Estoy seguro de que anteriormente también ella habría llorado bastante y mucho, pero yo nunca la había visto y fue para mí muy duro. A partir de ahí fue arreglar, limpiar y adecentar toda la casa, aunque no había mucho que ordenar, ya que no había quedado nada en la casa, ni ningún mueble, ni nada. Había que empezar de cero. Fueron tiempos difíciles para retomar toda aquella tragedia. Y aunque, bueno, pienso yo, espero que todo lo vivido entonces sirva para que nosotros, nuestros sucesores, sepan lo que sufrimos. Es decir, que nuestra juventud, que por suerte no vio lo sucedido, esté bien informado y conozca lo ocurrido por culpa de una guerra no deseada y para que no se vuelva a repetir. Lo relatado es parte principal de mi vivencia en el bombardeo, de siempre, de sufrimiento vivido que me he querido, vamos a ver, lo relatado es parte principal de mi vida, de mi vivencia del bombardeo, del sufrimiento vivido, que he querido compartir con todos vosotras y a vosotros y que nunca se olvide. Termino y eskerrik asko. Eskerrik asko, bihotzez, Mikel, esango nuke, eta ausartzen naiz esatera denon izenean, gainera, zure hitzak luze gogoratuko dituztela. Muchas gracias ditugula, muchas gracias por compartir este testimonio tan potente, con tanta fuerza. Creo que, bueno, nos ha removido un poco a todos y nos quedaremos con todos esos detalles que nos acabas de dar. Gracias por la generosidad también de compartir todo esto en público. Bueno, gaurko honetan ere gurekin egon nahi izan dute hainbat instituzioetako ordezkariek, entre ellos los y las alcaldes del Duranguesado. Eskerrik asko zinez ere, ekitaldi honetara etortzeagatik. Eskuartean larrosa bat duzue, sarreran, hasieran, banatu zaizuena. Lore bakoitza esan dezakegu promesa moduko bat dela, ez da? Bakearen eta oroimenaren, memoriaren aldeko promesa. Hemos repartido, como decía, una flor a cada uno de vosotros y de vosotras para que las podáis colocar en estas cestas que tenemos justo detrás y podáis realizar así vuestra pequeña aportación, a este sentido homenaje. Baina loreak jarri baino lehen utzi dezagun doinuek astindu dezatela beste behin gure memoria, ez da? Primero, participantes del Orfeón Durangués nos deleitarán con el Txoria Txori de Mikel Laboa, askatasunaren eta bizitzaren aldeko aldarririk sakonena, beraz, mesedez, Orfeoiari emango diogu paso jarraian. Baina. Orain jarraian lore eskaintza egingo dugu, June Iturriaga eta Sunji musikarien pieza entzuten dugun bitartean, eta lore bakoitzarekin esango dugu, Durango apur bat gehiago eta Durangalde apur bat gehiago loratzen dela. Lehenengo lore eskaintza egingo dute Durangoko lekukoek, hainbat ordezkari politikok lagunduta. Hasteko eta behin, Durangoko lekukoa den Mikel Aretxaga eta Mireia Elkoro Iribe, Durangoko alkate andrea. Ostean Durangoko lekukoa den Edita Gomez, Elixabete Etxanobe, Bizkaiko aldun nagusiarekin batera. Ostean Durangoko lekuko Maite Andueza, Bizkaiko Batzar Nagusietako presidentearekin, Ana Otadui anderearekin. Eta laugarrenez, laugarren lore sorta hori Durangoko lekukoa den, Josefa Carral, Durangoko udaleko herrigintza batzordeko presidentea den Jessica Ruizekin. Geroago, larrosak jarriko ditugu hemen gaudenok. Durangaldeko herriko hainbat lekuko ere hemen gurekin badauzkagu, esan dugu, eskerrik asko gerturatzearren, baita Durangaldeko udaleko ordezkariak, Durangoko udaleko alderdien bozeramaileak, Gerediaga elkartearen ordezkariak, Astarloa kultur taldekideak, eskerrik asko bertaratzearren, zuek guztiek ere nahi duenak larrosa jartzeko aukera izango du. Beraz, esan bezala, egin dezagun lore eskaintza sentitu hau, omenaldi hau, musika lagun, beraz aurrera. Batetik esango dugu gure herriko minak, eta aipatu dugu dagoeneko ekitaldian, munduko minetara eramaten gaituela ere, ezta? Min horretan lotu egiten gaitu nolabait esatearren. Gaza, Ukraina edo Iran ikustean, besteak beste, beste gerra batzuen artean, Durangoko ke hura, ezta, gogoratzen dugu, eta min hura etortzen zaigu berriro burura. Ez dezagula ahaztu bakearen balioa, ezta, egunerokoan eraikitzen den bake hori. Esperamos que este pequeño acto sirva para unirnos más, haciendo honor a la verdad y buscando maneras como sociedad para que el día a día de todas las personas pueda ser una vida en paz, ¿verdad? Desde aquí queremos dar nuestro apoyo a todos estos pueblos mencionados que están sufriendo los avatares de la guerra y simplemente pedir que se terminen. Durangoko udalak bere esker ona adierazi nahi dizue omenaldi honetara etorri zareten guzti guztioi eta bereziki zuei, lekukoei, protagonistak eta omenduak zareten guzti horiei. Esan bezala, Xalbadorren heriotza entzungo dugu jarraian. Eskerrik asko denoi bertaratzearren eta egun ona pasa. Ezagritako egien, oihurik.